Piztu da hartzaiona, bere bizia ardiengatik eman zuena, eta bere hartaldeagatik hil nahi izan zuena. Aleluia. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Kristok pekatuaren eta heriotzaren gain lortu duen garaipena ospatzen dugu, Ekaristian. Aitor dezagun meza horren hasieran, Jangoiko Aitaren errukiaren beharrean gaudela. Jesus jauna, hilen arteko lehen semea, erruki jauna. Jesus jauna, pekatuaren eta heriotzaren garailea, Kristo erruki. Jesus jauna, gure piztuera eta bizia, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza altxua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, Kristo berpiztuaren izaera berria eman diguzu, Pasko sakramentuen bidez. Egizu, izaki zarraren jokabideak alde batera utzirik, izaki berriari dagokionez bizi gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin, eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Estebanek graziaz eta indarrez beterik, mirari eta ezaugarri handiak egiten zituen herriaren aurrean. Askatuena deritzen sinagoako batzuk, jatorri zirene, Alejandria, Sizilia eta Asiakoak zirenek, eztabaidan hasi ziren Estebanekin. Baina ezin erantzun zioten haren jakinduriari eta haren hitzaren indarrari. Orduan, erosi egin zituzten norbaitzuk, honela salatuko zutenak. Iraoak esaten entzun dugu Moisesen eta Jangoikoaren kontra. Nahasi zituzten herria, zaharrak eta idazlariak. Eta Esteban hartu eta batzarrera eraman zuten. Gezurrezko testiguak ekarri zituzten honela ziotenak. Gizon hau ez da isiltzen, hauretxean eta legearen kontra. Geurok entzun diogu esaten, Nazaretiko Jesus horrek hauretxea zuntzituko duela eta Moisesek guri emandako ohiturak aldatuko dituela. Batzarre nagusiko guztiak begiratu zioten Estebani eta honen aurpegia, aingeru aurpegia iduritu zitzaien. Haunak esana, doatzu jaunaren legean dabiltzanak. Doatzu jaunaren legean dabiltzanak. Haundiek eserita nere aurka diadurten arrek, ari da morroit hau zuk ezarriak gogo ematen. Zuk otzegina niretzat atsegin, zuk ezarriak ditut aholkari. Doatzu jaunaren legean dabiltzanak. Nere bideak aitortu dizkizut eta entzun nauzu. Zuk ezarriak irakaz ezaizkidazu, eskolan azazu zure arauen bideetan, hausnar egingo dut zure mirarietan. Doatzu jaunaren legean dabiltzanak. Alderan azazu gezur bidetik, emaidazu zure legean eri. Eginbidea dizut aukeratu, zure erabaikiak ditut irrikatu. Doatzu jaunaren legean dabiltzanak. Aleluia, aleluia. Gizona ez da ogiaz bakarrik bizi, Jangoikoaren ahotik ateratzen den hitz guztik baizik.
Jauna zuekin. eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Zaintza zuri. Aldi hartan, beste itsasertzean gelditutakoak ohartu ziren han ez zegoela txalupa bat besterik. Eta Jesus ez zela ikasleekin batean ontzira igon. Baizik bakarrik joan zirela hauek. Bitartean ontzi batzuk etorri ziren Tiberiadesetik, jaunak ezker otoitza eginik, ogia jatera eman zien toki ingurura. Jendeak Jesus eta haren ikasleak hans ez zeudela ikusi zuenean, ontzietara igo eta Kafarnaunera joan ziren, Jesusen bila. Itsasoaz beste aldean aurkitu zutenean honela esan zioten. Maisu, noiz etorriko zera onera? Noiz etorri zera onera? Jesusek erantzun zion. Egiaz diozuet, nire bila zabiltzate, ez noski ezaugarriak ikusi dituzuelako, baizik ogia jan duzuelako eta haze zaretelako. Egizuelan ez ondatzen den janariagaitik, baizik betiko bizitzaraino irauten duenagatik. Gizonaren semea emango dizuenarengatik, honi egin bai dio jainko aitak bere aitormena. Haiek orduan esan zioten, zertan ari behar dugu jangoikoak nahi duena egiteko? Jesusek erantzun, hau da jangoikoak nahi duen egintza. Siniz dezaiozuela berak bidali duenari. Jaunak esana, Eskerrak zuri. Jesusek zeinu handia indo, ezaugarria handia indo herriaren aurrean, 5.000 pertsonei jateko eman die, ogia eman die. Eta Jesusek gero ies egiten do jendek errege izendatu nahi duelako. Zatik egin nahi du errege jendeak Jesus? Jendeak ogiak ugaritu dituela ikusita, pentsatu du. Honek ogia eman digu, honek behar deuna ematen digu. Komeni zaigu beti hau ondon izatea. Komeni zaigu honen ondon idotea, ogia emango bai digu. Komeni zaigu Jesus gurekin egotea, beak gure beharrak asetzeko. Jesus seitun ohartzen da hortaz, seitun, eta bere hitzekin diskurtsoaren bihotzera juten da, hau esaten die. Nere bila etorri zerate, ez ezaugarriak ikusi dituzuelako, baizik eta ogia jan duzuelako, eta ase zaretelako. Zergatik esan die Jesusek, ez dutela ezaugarririk ikusi, ogien ugaritzea ikusi dute, gizon hauek, eta jan dute gainea ogia. Hemen importantea da gauza bat ulertzea. San Juan evangelariak, irakurri dugun evangelioa San Juanena da. San Juanek ez du mirari hitza erabiltzen, baizik eta ezaugarri edo zeinua. Zergatik. Mirari bat ez talako presente daudenak txunditzeko espektakulo bat, baizik eta mirari guztietan, Jesusen mirari guztien atzean, misterio sakon bat dago. Misterio sakon bat onartu beharrekoa. Zein da ogien ugaritzearen ezaugarrien atzean dagoen misterio sakona? Esango die Jesusek. Egizuelan ez ondatzen dan janariagatik, baizik betiko bizitzaraino irauten duenarengatik. Jesusek beste hitzetan hau esaten die. Zure esfortzuk eta zure denborak
garrantzitsua ez dan janari batean dedikatzen diozu. Jendek ez dio ulertzen Jesusi. Jesus, esan nahi dezu, zer egin behar dugu orduan, Jesus, hangoikoren nahia betetzeko, zer egin behar dugu, ez dugu ulertzen. Zein da ondatzen ez den janaria? Fedea. Eta zein da ondatzen dan janaria? Ondatzen dan janaria beste hau da. Guk askotan, edo batzutan, pentsatzeko dugun era hau. Ondo nagoela, ondo sentitzen naiz. Gauzak ondo dijoaz nire bizitzan, orduan pozik nau. Eta orduan fedea daukat. Gaizki nagoela, orduan ez da sinisten ja. Gaur zergatik ez dauket ogirik, lehengon bezala. Ogirik ez badut, ja ez dauket konfiantzaik jangoiko hontan, eta Jesusengan. Bestela, zeren egitan jangoikoa balitz, emango lidake momentu hontan nik beharreten ogia, nik sentitzen duten beharreten ogia. Ogia ezaugarri bat zan, ezaugarri bat zertako, atzen dagoen misterioarekin erlazioan sartzeko, Jesusekin erlazioan jartzeko. Jesusek beste adibide bat jarriko do gero, jendek ulertzeko. Haur jaio berri batek bere amaren esnea bilatzen du, elikatzeko, baino ez bakarrik asetzeko baita ere. Ez bakarrik asetzeko beharra sentitzen duelako baita ere, batez ere bere ama bilatzen duelako, bere amarekin erlazioan sartu nahi duelako haur honek, hor bai asetuko da umea, benetan. Gu berdin. Gu guztio jangoikoarekin erlazioan sartzeko ahalmena dugu, eta hor aseko gea benetan, eta beste inonez gure bizitzan. Egongo dira momentuak gure bizitzan, ogirik ez daukagula sentituko duguna, edo daukagun ogia ez daigo gustatuko, nik beste ogi bat nahi dut, beste ogi nahi dut. Egoera hontan nau, ogi bat daukat, nik beste ogi bat nahiko nuke, izatea momentu hontan. Jesus jaunak, evangelio hontan, gaur, momentu iristen zaigunean, pausu bat ematea, gonbidatzen diogu. Eta zein da pausu hori, jangoikoarekin erlazioan sartzea, jangoikoetaz fidatzea momentu hontan. Fidatzea, jangoikoak nik agian ulertzen ez dudan dieta baten bidez fidatzen nahuela nora, zerura eta betiko bizira. Horrela izan bedi. Aurkeztu ditzagun bedez gure eskariak. Eliz arduradunen alde, gida dezatela ardura zartzaionak beren eskuz utzitako hartaldea. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde, geixo guztien alde, baita mediku eta erizainenen alde. Adineko pertsonek egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu. Kristok berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska desaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Familien alde. Garaionek familia loturak sendotu eta zauriak sendatzeko balio dezan. Eska desaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde. Bizi dugun egoera Jesusen Paskoaren pozaz bete dadin. Eska desaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Geure babesleku eta indar zaitugun jainkoa.
Entzun zure elizak, bihotzez eginiko eskariak, errukiaren sorburu zaren horrek, egizu, pedez eskatu dizuguna, zure bihotzonari esker, zinez iritsi dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu, betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, eliza osoaren oparia, jainkoari eskaintzerakoan. Igo bite zugana jauna, gure otoitzak eta opari eskaintzak, zure errukia garbiturik, zure maitasunaren sakramentuak, hobeto ospaditzagon, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da, bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskeinia izan den aldi hontan. Bera da, munduko pekatua kendu duen egiazko bildotxa, bere heriotzaz, gure heriotza ezereztu, eta bere piztueraz, gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afal ondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, dun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izangoan jauna, atzo hil zen Jesus, eta baita beste gaur duela 3 urte hil zen Jose Manuel, eta baita ere aurten hil diren Josu eta Josu, zure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izangoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Guk ez dakigu jainkoari zer eta nola eskatu, baina bihotzean dugun haren espirituak otoitza jartzen du gure espainetan. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta eriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoluei agertu eta pakea gurra egin zenien. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, maiozu elizari pakea, man batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, mai guzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Kristoren gorputza. Kristoren bakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Nik ematen dizuedan pakea, ez da munduarena bezalakoa, dio jaunak. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egia sartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula, zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Betiko bizirako sortu gaituzu Kristoren piztueran. Ugari itzazugugan Pasko sakramentuaren fruituak, eta isuri gure bihotzera, janari salbagarri honen indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jaungoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jaungoikoari. Agur Maria, gracias, jauna bat zurekin. Ikatua zera